Lezamako trenbide zaharraren inguruan, ere, 2013 urtean, duela eta 22 hilabete, gure udaltaldeak proposamen bat eraman zuen, proposamen hau aurrera atera zen, eta udal gobernuak konpromesua hartu zuen diputazioarekin batera gai honen inguruko ikerketa edo estudio bat egiteko, ez? 22 hilabete pasatu dira, estudio hori ez da egin, eta udal gobernuak maigaineratu duen argudioa, lotzaz jaso bar izan dugu guk idatziz egindako galdera batetan, ez? Zer da erantzun duena? Jabetza pribatuak dela tartean, eta oso saia egiten dela horrelako egoera batean gaiaren kudeaketa, ez? Guk maigaineratzen duguna da, alde batetik, 2013ko udalbatzako adostasun hori edo akordio hori udal gobernua ez dagoela betetzen ari, ikerketa hori ez duelako egin, eta maigaineratu duen aitzakia hutsaren hurrengoa da, ez? Bere momentuan bazekien tartean lursail pribatuak zeudela linea berde honen baitan, baina hori ezin daiteke aitzakia izan, ikerketa hau egin, eta benetako datuak ez maigaineratzeko, ez? Orduan berriro gaia eramango dugu eta exigituko diogu ikerketa hori egin dezala.